Talde bat aukeratzeko zaila da, baina esango nuke Sociedad Alkoholika, Metallica, La Polla Records, Lunatics eta RIP. Sociedad Alkoholika taldearen lehenengo diska, beltza, eta bat bakarrik ezin dut aukeratu, eta bigarren diska Leiotikan taldearen Jarul izenekoa izango zen. 3 aukeratuko ditut, lehenengoa Eskixuren Sorgin Elizean, La Polla taldearen Carne Pala Picadora, eta uda honetan sartu zait fuerteko abeslari batekin, Zaz izenekoa, eta ez dakit nola esango dan frantsesez, baina xebu olako zeo zer da. Leiotikan taldearen esaldi bat da, hemen tatuaia dauket, eta esango dut, ezta? Eta nik maite dut oreka desegiten duen guztia, gizakia makinetaz ezberdintzen duena. Eta hori da nire esaldia. Nire musikari kutxunena, nire lehengusua da, berak gitar jolea da, eta jotzen du zenbait taldetan, eta betidanik izan da, Ruben Caballero. Gehien bat interneten bidez. Batzutan bai biniloak, kasetak, baina internet. Zarauzko gaztetxea, nire lehenengo aldia holtza batean izan zen bertan, eta maite dut, gustoko dut toki hori. Eta gero Santanderren bebai, badago elkarte bat, Los Amigos de la Maruca izenekoa eta eszenario polita jotzeko bebai. Aire librean, txoritokietan adibidez, abuztuan egiten den jaialdian, perfecto, mendia, kalea. Orain dela 2 urte, jaialdi batean, Cape Townen, Dinamarkan, Axerraz taldea ikusi nuenean. Kasete bat izan zen, Barón Rojo taldearen En un lugar de la marcha. Hori izan zen ere lehenengo kasetia. Hemen dauket Ruina Pura, porque orain dela gutxi josuten Zarautzen, eta Elegidoko talde honen kasetea izan zen.